Kaixo, ondorengo bideo tutorial honetan ikusiko dugu Zimbrako agendan nondik noakok, bizkat ikusiko dugu nola funtzionatzen dugu, sarrera txiki bat ingo dugu, bai. Hortako, sartuko gea gure Zimbrako, gure zehan Zimbran gure kontukin, gure erabiltzaile kontukin, eta beti bizela irekiko zait posta, enengotakoa, bai, hemen. Hemen, eskubia junda, daukuzio aukera bat, egutegi izenekoa, bai. Hor klikatu, eta bakarrik, bideo honetan ingo deuna da ikusiko dugu nola konfiguratu, o ze aukera, o ze ikus dezakedan ere egutegi honetan. Hasteko esan, erabiltzaile guztiok, Zimbran kontu bat eukitzeagatik bakarrik, lehenik eta behin egutegia izeneko agenda bat, agenda propio bat, egutegi propio bat izango deula. Bai? Egia da hemen ere kasuan ikustitezue, eta aktibatuta dago, Ikustezue dauzketela nire egutegi da, egutegi multzo baten batura. Dauzkete egutegi pilo bat, bai? Hemen checkboxak ikustitezue, orduan checkbox hauek aktibatu ditut, horrek esan nahi du egutegi hauetako edukie ikusikotela hemen eskubitako zona honetan. Ikustezue kolore desberdinetako egutegi dauzketela, batzuk hau azaltzea urdinez, eta hau azaltzea grisez. Adibidez, ingo banuke, checkboxak kenduko banuke, ateratzizkit egutegi hau, eta honen, hau da, hiru egitu egin edukik hemen azalduko zaizkit. Horren zertarako hainbeste egutegi. Egita bat dala nirea partikularra, bat. Baina adibidez, suposa dezagun, ikastetxe bezala, ikastetxeak sortzula egutegi bat, ez nik erabiltzaile bezala, lehenengo mailakoen egutegia. Guain ez da sortuta, egutegia sortuta da, baina datuik ez dakigu. Klikatuko banu hau, azalduko litzaiteke hemen pantailan, lehenengo mailako egutegia, adibidez, benduan hiru euskararen eguna jai da. Ez dakize egunetan inauteri di eta jai da ebaluazio bilera, ebaluazio bilerak markatu ikasena dago. Azterketak fetxa honetan izango, lan prestakuntza fetxa honetan, orduan, egutegi hau, evidentemente ez gehiko denok banan sortzen. Bezik eta ikastetxe mailan norbaitek sortuko luke, eta gero gu denakin partekatu. Orduan, gu nik erabiltzaile bezala bakarrik jasoket norbaitek sortutako egutegi bat. Hau izango zeke bat, bigarren mailakoa beste bat. Eta hemen dauzket adibide desberdinek. Imagina ezagun, ikastetxeako, ez dakit, enpresetako arduradunek sortzeula enpresetara bizitak izeneko egutegi bat. Nun, denok, enpresara juna horretik, bertan erregistratu behar deun ze enpresetara eta ze horretan guazen. Da ikuspegi orokor bat eukitzeko bizita horiena. Orduan, sortuko luke, egutegi hau sortuko luke norbaitek, adibidez enpresa arduradunek, eta gu denokin partekatuko luke agenda hau, egutegi hau, edizio baimenakin. Gu gero aktualizatzeko gure hitzordok. Adibidez, lehenengo mailako egutegi edo bigarren mailako egutegie ikasketa burutzatik sortze baldin bada egutegi hau partekatu dezake gu erabiltzaileekin baino edizio baimenik gabe, bakarrik ikusteko, inok ez aldatzeko. Eta, hemen ditut baita ere beste batzuk ez, irakasleen agenda, edo posible baita ere ikaslearen aktibidade estraskolarrak, jarduera estraskolarrak, lehen aipatu dena, euskararen eguna, odol ateratzea, agenda bat sortzea, hortarako, eta bertan ipintzea gudenok erabiltzaileek edo tutorek edo dana dala, ze posible da bakarrik tutorekin partekatzea, tutorek izatea editatzeko baimena eta beste irakasle guztik ikusteko baimena bakarrik. Ordu joku asko mateu, ikuste zuen bezala egutegin historionek. Ez hori bakarrik, posible dut Zimbran sortutako, bai nik eta bai besteak sortutako egutegik izatea, baina hemen ikuste zuen bezala nik baitut batzuk, bat teknikako ikate taldeko Googleeko kontue, han bertako egutegie nik eukitzea, nire Googleen dauketen, Google kalendarreko kontu bat, honea sinkronizatzea, oketitze da sinkronizatu, Zaskotan ikusiko zuen egutegi bat importatu edo esportatu. Importatu edo esportatze balimat egutegi bat, adibidez, nire Googleeko kontu bat, agenda bat, esportatzea balimat, eta gero Zimbran importatu, tal kual, geldituko zait, bere hortan, hau da, gaurkotze balimat zerbait Googleen ez zait hemen gaurkotuko.
Bai, orduan, desberdindu beharko genuke importatu eta esportatu terminok edo eragiketak sinkronizatu eragiketakin. Bai, orduan, ekimen dauket Googleko hiru sinkronizatuta, bai? Eta gero hemen ikusten zuen bezala, baitaren nire agendan, nire uste gehien erabiltze dituten gelak, areto nagusie, bisita gela, egelak, nik hemen dauzket jarrita, jakiteko, pixkat, ez dakit nola guan, bai, ikusten zuen hemen pixkat okupatzela, jakiteko zertan dabilen, bai, gela hau nola daun okupatuta. Beste hainbeste egin zakeen adibidez, sortu egutegi bat, adibidez tutoreak edo etazi arduradunak, bat IS-3ko ordutegie, bai, sortu hemen, eta partekalutuko luke ez igual ikastetxe osoarekin. Igual bakarrik, informatikak alorreko irakaslekin, adibidez, bai? Posibiliteu sortzea, gure ezakin, esanten bezala gure ziklo guztiako, kurso guztietako egutegik, eta okurtze ezkiten agenda guztik. Eta denan bilduma da nire agenda, bai? Gero hemen ikusten zuen bezala, posible bista izatea lan astekoa, igual egokin ala da, astekoa larun bat eta igandea, utxik azaldu ordez lan astekoa, hilabetekoa edo egunekoa. Egunekoa azaldu ezkioz, azaltze zait hemen beran ikusten zuen bezala, egutegi bakoitzako dauzketen tareak, itzorduk, bai. Zerrendak gizade, posible dut ikustea gure agenda, bai.